Kaixo lagunok, oraindik ez dakit zein instrumentu aukeratuko dudan. Dena gustatzen zaizkit. Eta soinu hori? Hori flauta da? Nik uste nuen egurrezkoak zirela. Egurrezkoak edo... Beitu, flauta instrumento zaharrenetako bat da. Kopazuluetan bizi zirenean, txirulak animalien ezurrekin egiten zituzten. Eta gero, urteak pasala material ezberdin asko erabili dira. Material batzuk oso bitxia gainera. Pentsa, kristalezkoak ere egin dira. Eta soinua egiteko airea erabiltzen dugunez, haizegurrezko familiakoa da. Garritzera nator. Baina flauta jotzen ari dira. Flauta? Hala, pila bat daude. Denak ezberdinak? Familia guztitan bezala. Aiona mona... Gurasoak, seme alabak... lehengusuak, bikiak... Eta nola jotzen da? Okoak zulo bat du. Eta airea ertzaren kontrabotatzerakoan soinua sortzen da. Batzuk egurrezkoak, besteak metalezkoak, ez dut ulertzen. Orkesta geroak eta handiagoak dira. Eta flautak, egurrezko flautak, soinu goxua bai, baino indarrik ez. Froga asko egin ondoren, lortu zuten metalarekin soinua jozenagoa izatea. Eta giltzen bidez, soinu ezberdinak egiten ditugu. Egia, soinua beti gora igo da. Eta beste ezer berezirik? Ze polita! Hauek ere flautak dira? Hau sol flauta altua da. Eta hau flauta basura. Gure familia handia da. Haize familia! Eta orain, hartu zuek tutu bat, edo aldamenean daukazuen zerbait, bai, hori badiot. Eta putz egin, bai? Zibarre, eta putz! Ai, ze ondo! Ikusten duzue, familia handia gara, oso zabala.
ikasiko dut.